Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan gure saioa Irunaldean eginen dugu eta lehenbiziko geldialdia Irungo Bidasoa auzoan izanen da. Bertan badakizue Lastaola ikuilua aurkitzen dela, beraiek esneko behiekin aritzen dire lanean, eta Josean Etxeberriak azalduko digu pixka bat nola dagoen esneko behien sektorea, eta batipat ere, nola dijoa zen, bai belar eta arto uztak. Ondotikan Bidasoa auzotik salto egin eta Meaka auzoan Iñaki Bengoetxearekin oren gara, bera hola Sagardotegiko nagusia, eta berarekin Sagardo eta Sagarren kontuen inguruan solastuko gara. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan, Irungo Bidasoa auzoan geldialdi bat egin dugu, eta Lastaola ikuiluan gaude, gurekin Josean Etxeberria. Eta Josean, eguzkitan gaude, baina ja beste tankera bat hartzenaren ari dugu aldiak ez, pixko ja freskatzen, eta poliki-poliki ja neguari begira. Pixko bat balorazio bat eginez, badakigu, esneko behi esne asko badituzuela, behi guztiak bazkatu behar direla ez, eta zuen ikuspuntua beti izaten da, ahalik eta gehien, posible baldin bada, etxeko bazkarekin ari, etekin gehiago ez. Egunon. Saiatzen gara ez, usta jasotzeko momentua da, eta, belarrak eta ja bukatzen nahi dire, ja azken kortea ja ine dugu, eta egiten ari garena da hartoa jasotzen. Lehen bailen hartoa jaso, eta suerte pixka dugun igualdiak oso duna ditugu naiz enzilatzeko eta naiz gorotzak edo edatzeko, gorotza eta pixak, eta berriz ere lurra landu, eta berriz ere negu belarra ereiteko. Eta guk azkenean hori igualdi hona behar dugu hortarako, gero ondotik euri galdekasiko gara baina. Hori da ez egite udaberriko udako belarrak nola joan ziren, pixka, nola joan da zenbat korte nahiko eman duzu, belarra honateri da? Badakizu ez, udaberria nahiko xelebrea jontzen, euri asko izan zen. Aukera hondirik etzun ematen, naiz eta egun pare bat euria egin, eta gero gelditu iten zuen, baina belarra jasotzeko ere nahiko gaizki biliginen, zetik ona egiten zuenean beste egun pare bateko besterik etzun egiten, tordon lurrak bustia ziren, etzinen ibakitzen al, eta atzeratu inginen. Ondoren, izan dugintun hor 15 bat egun, eta ekainaren erdialdean erein genuen hartua, nahiko gordeka ibilita, eta maten zuen ondo jaiotzen hasi zela, eta eurila sartu zuen, eta pasagintun 10 bat egun euripian hartua, eta gure herribera hauek ona dire hartoa zeiteko, baina euri asko egiten duenean, nola ez duen bate aldaparikan, hortxean gelditzen da ur guztia, eta nahiko itxotak gelditu ziren. Jaiotza nahiko xelebre izan duzen hartoak, toki askotan fuerte etorri zen, baina beste batzutan hori egondu zen, ura gehiago egondu zen, baltsa egondu ziren lekutan. Eta leku horietan kosta indio gero hartu hori indar hartzen eta oreka bate izaten ez denak. Oso olatu bezala zagon denean harto saietan. Eta gero denbora aurre joan den bezala, berotzen hasi zenean eta guzti hori asko hobetu dire, harto saiak. Baina ala eta guztiz ere, hartua ez zuen behar den bezala indarrien ekarri. Eta uda azkenean berriz ere erdoia atakatu zuen. Bastante, erdoia esan nahi dut, intzan ondorion berua ondila bilatu zituen olegun batzutan, eta ostoak eta pixkat errein zituen. Eta orduan, pixka bat aurretu inber izan dugu hartuen sirajea estebete, naiz eta hartua burua bera ez sobera lehorra izan, edo sobera puntuenez izan, aurretu inber izan dugu pixkat ikusirik landarea bera eta ostoak berak ihartzen nahi zirela ez. Baina, azkenean, nahi utzen hau, lehen gurtian, baina 110 bat atzoa ditu nintzen hola gaintikan pixkak ubikatzen itxeko hartuak, 110 bat gutxiago jaso dugu, lehen gurtian usta berezi izan du genuen, ez? Lehen gurtian ja 60.000 kilotera iritsi ginen hektareko, eta urten 100 inguruan. Orduan gure batekoz beste izaten dira azkeneko urte hauetan izan du dire 50.000 kilo hektareko, eta urten 100 bat inguruan oraindik ez dut kalkulo oso ondo egin, baina 100.000 kilo hektareko. Orduan, bada diferentzi pixka betiago, ez? Baina, nahiko ondo, alatu guztiz ere nahiko ondo. Pixot urte alrebes xamarra izan duela esaten aldu, ez? Pixot ez udaberriko euri hoiekin, gero hartua berandu iso bere, beti badakigu guraldiak agintzen duela, baina batzutan sortarekin laguntzen du, eta dana aixa xamar, normal xamar jaten da ez?
Bai, ez gurie bakarri, baizik orokorrean ikusten duzunean, jende guztia arazo berdinekin ibili dela, ez esan nahi dut, maztiaten ibili direna, tratamentu asko eman behar izan dute, barazkian ibili direna naiz tratamentu asko eman, usta txarra izan dute, pinotan zesanik ez, ikusten duzu denean izan du dela, ez gu bakarri, baizik denien izan du dela, orduan, ez dakite, konsueloa bezala onartu behar den, baina, esaten duzunen, denantzako urte txarra izan du baldin bada, guretzako ere, azkenen onartu egiten duzu, ez? Eta, hala izan da, urte berezi, oso berezi izan du da, udara segidan pasada, eta egun hauetan, badakizu, ze hotza dagoen erreka hauetan goizien goiz, eta pasagera egun batetik bestera, udara bete-betetikan neguena, ez? Orduan, kilo de xente egiten dituzue, bai belar siloa eta bai harto siloa, ze bazka gehiago behar izaten duzu, nola antolatzen duzu, esneko behi hauek ongi bazkatzeko, ze bazka erosten duzu edo nola? Guk erosten duguna, lastoa erosten dugu gehien bat, naiz azpitarako, behi erdile baino gehiago, behiak eta bigarak denak ditugu lastoakin, orduan hor asko gastatzen dugu, eta gero jateko antzuak eta bigantzak ere lasto ibiltzen dugu. Gero aparte, lastotikan aparte erosten dugu alpapa, pensua ja preparatu tortzen dena alpapakin nasia, eta gero erosten dugu hartogozua, iparraldetik erosten dugu hartogozua, mai dulce esaten dena, ensaladako erabiltzen den granu horren gelditzen diren subproduktu, ez? Hori da gehien bat erabiltzen duguna kanpotikan, eta saiatzen gara etxeko belarra, soro belarra eta raigrasakin, udaberrian egiten duen, harto saiaten egiten duen raigrasa horrekin, eta etxeko hartuekin. Eta gero etxeko herriberetikan, etxeko terrenotikan aparte, iparralden ibiltzen ditugu saia batzuk, eta gaur aigara, atzo etxeko egin ditugu, eta gaur aigara, Donibane Loitzun inguruan ditugun saia batzuk, han ensilatu, eta kamionetan honeak ekarri eta berrizen ensilatzen. Azken batean, saiatzen gara alden gehiena etxean egiten, ez da erraxa, baina saiatzen gara. Bai, azkenen buru asko dire, hau asko eta ongi bazkatu beharrak, gero azken finen kalitatezko eta kantitatea esnean emateko, ez? Zuek kaiku kooperatibaren barruan zaudete, ezagit pixko bat ikusita esnearen prezioa nola dagoen, zueri zenbat ordaintzen dizueten, erosi barreko bazkaren prezioa nola dagoen, zein egoeretan dago momentuan behi esneen sektorea? Behi esneen sektorea oso momento berezia pasatzen egara, ez? Krisisa hasi zen, orokorrean, eta krisisarekin baten guk hasi ginen, gure krisisare, dena orokorrean sartzen zen, baina badirudi beste sektoreak edo azpi sektoreak ere, pixka bat hobetzen nahi direla eta guria berri hortan dago, ez. Tristea da, zertikan kostoak, alimentazio kostoak eta muitu indure, prezioa berri hortan jarraitzen du, eta, defenditzen gara, kalitate ona atera poiuan, zetik guriz gaitute ordaintzen bakarrikan kantitatean gatikan, baizen kalitatearen araberean, base badaukagu, eta gero primak ditugu kalitatean araberean. Eta prima horiek izan berrenean konpensatzeko eta motivazio gehiago izateko, azkenean oie bilake ibiltzen gara rentabilitate izateko. Eta hori da triste, guk hasieran beharko genuke ordaindu gure kostoak, naiz alimentazioak eta naiz gasto fijoak eta amortizazioak behar gintuke prezio base horrekin ordaindu, baina horrekin ez dire kontuk ateratzen, eta momentu honetan, ikusten ari gara ze kriba gertatzen nahi den esne sektorearen inguruan, nola diren esplotazioa asko izten, eta ez dakit guango martxa nola zeitzen bada, triste izango da, baina gehiago itxiko dute. Eta ilusio gehiagirikan ez dago, ez? Hola zaila da gazte bateri motibatzea, hola zaila da inbertsioak egitea, eta beharko ginukena zen, etekina gehixio izan, naiz eta pixka bat PVP hilo, nahi bitzen hau beharko litzekela margen gehixio guretzak gelditu. Azkenean, gu gelditzen gara produzioko kostoak gehitzen juten gara, eta punto bat aritzen gara ezin duguna margena kargatu, baizikan ere merkatuak obligatzen gaitu goiti bera astea berriz ere kontok egiten, ez? Amistean saldu behar da, eta horren arabenean, esaten duzu, distribuzioak amistira doze behar du, fabrikak bere gastok hauei ditu, transporte hau da, eta gu gelditzen gara, baserritarra produzioan nahi garena, gelditzen gara tartean, sandwich bat egina, eta azkenen margenik gabe gelditzen nahi gara, ez. Keja asko dire, naiz Europatika, naiz Estado mailan, eta naiz Euskal Herrian ere keja asko dire, eta ni utzen hau, epe laburrera zeo zer bilatu behar da, ekilibrioa bilatu behar dela, biztela oso zaila da hola jarraitzea.
Zu diozunez, azkenean ikusten dugu zer heldu zaigun gainera, eta bueno, guain ikusten dela, guain da momentua zozer egiteko. Ez dakit nondikan edo zeinek, baina zer egin beharra dagoela garbi dago, baldin badugu, bertako Euskal Herriko produktuak gerone konsumitu, beltzainak joaten badire, ez dakit nola ginen den hori. Beste alde batetik, saldu saltzen da, ez? Badirudi, Kaikuren barruan zaudetenak, behintzat lasaitasun hori bauzue, zuen esnea bilduko dutela, saltzen dela, baina, hori hor dago behintzat, ez? Bai, hori hala da. Bertako produktua geota estimazio gehiago du, Kaiku produktuak arrakasta handia du, bere merkatua dauka, eta horrek laguntzen gaitu. Ez azken batean konsumidorek konturatu da, bertako produktua nola lantzen den, nola egiten ditugun gauzak, animalia nola zaitzen ditugun eta guzti hori, eta jake gertu gauden erraxa daukate ikusteko, aukerak ere ematen ditugu, bizitak egiteko, eta aldi berean konsumidore horrek badaki hori baloratzen eta beharrik hori onartzen dugu, ez? Eta eskertzen dugu konsumidoreri berak nola baloratzen duen bertako produktua, ez? Beharrik horreri, zetik badire leku asko, konsumo handilik ez dena, guk Euskal Herrian konsumoa, poblazioa handia dago, eta konsumoa badago, eta jendeak laguntzen dunez bertako produktu erosten, nahiko ondo moldatzen gara, zetik badire lekuak, poblazio txikietan eta kanpora sartu behar dutena beuren produktuak ezinean ibilki direnak. Ezinean ateratzeko produktuak, ezinean saltzeko eta ezinean kobratzeko. Eta badire baserritara 4 hilabetera eta kobratzen nahi direnak, ez Kaikukoak, baizik kanpokoak, eta hori ez da onartzen. Orduan, denantzako iztu da, baina gutxi irabazi, edo gastok bete ezinik ibili, eta gainera ez badute ordaintzen, behar den momentuan, azkenean gertatzen nahi dena. Hemen Euskal Herrian ez hainbeste, baina Euskal Herritik kanpona, ikuio asko izten nahi dire. Ez egite momentuan zer nolako menpekotasuna duzuen, Europa mailetik, paketik heldu diren diru laguntza horietaz. Paketikan heldu diren diru laguntza horiek beharrezko dire, ez konpensatzeko, azken baten horteko dire, konpensatzeko prezioaken eta gauzak zeiteko, diferentziala horiek konpensatzeko, baina hala eta guztiz ere ez dira ateratzen. Ez guan urtean amaieran ikuio asko eta nire kasuan ere etorriko da diru kopuru bat paketikan, eta hori dena hartu eta kluk sartu behar izango dugu erosten dugun produktuan ordaintzeko, ez? Eta azkenean behar duzu inbertsio batzuk, eta nik ere baditut, nahiz eta ikuio berria izan, edo 14 urte, 15 urte izan, beti badituzu egin beharreko hobekuntzak, eta, egin behar dituzu momentu honetan gauzak ikusita diren bezala inbertsuzu oso ondo neurtu, nun sartzen dituzun diru horiek, izan jela inbertsio bat, gero etekina rentabilitatetzeko, eta ez zenbaitan ez dakizu nunden oreka kapritxo zer den, edo beharra zer den eta beharra zer ez den, ez? Eta orduan, debate handiak izaten ditugu gure buruekin, ez? Nun inbertutu behar diren gauzak edo nun gastatu behar ditugun, ez? Eta diro kopuru hori oso ondo tortzen da, pakeko diro kopuru hori ondo tortzen da, pixka bat beste urte beterako egunera jartzen ikuilua eta egunera jartzen gure ordainketak. Eta ez dakit eguna txikitzen ari du fuerte, ez dakit negua iristeko zuek desitzen behar bada zuentzat tenore edo sasoira saiagoa dire, eta beste ikuspegi batetik ikusten duzu eguneroko lana. Bi momentu izaten dire nahiko erronka fuerte izaten dena guretzat, ez udaberrian dena usta guztiat etortzen delako, ez, belarra etortzen da, naiz raigrasa eta naiz oro belarra. Aldi berean ere, hasi behar duzu lur lanak eta egiten, udako egin behar dien hartuak eta zeiteko, eta orduan hori izaten da maiatza ingurua hori izaten da, apila, maiatza hori izaten da, hilabete bat guretako menpin hartu egiten dugun jendeentzako dena golpien etortzen gaitu, eta beste bat izaten da, usta jasotzeko momentuan, ez? Berriz ere dena sartu egin behar ditugu, ez? Dena altxatu egin behar dugu, negua badator, eta orduan negu hori pixka bat goxogo pasatzeko edo zeiteko. Aldi berean ere, behin uda azkena eta sidajak egiten direnean, orduare pixka kanbitzen gaitute, eta ematen du,
bizi posa pixka bat ere etortzen dela, esan ez dut, udaran egunako soluzia dire, eta askotan ikuioko lana bukatu, eta ez duzu lana bukatzen. Ikusten duzu egun erbiz dela, traktoriak hartu, edo belarra muztera, edo edozein gauzek egitera, eta askotan oso berandu erretiratzen gera, egunak oso luzia dire, goizan ere goizka ikitzen gera, eta orduan oso nekagarria da alde hortikan udara, negua lasaiago da, ikuioko lanak egin eta silotikan jana atera, eta belekeri jaten ematea asko erosogoa da, eta beste era batean. Negua naizta hotza izan, goxogo pasatzen da, ikuioren inguruan goxogo pasatzen da kanpo lana gutxigoekin. Horrela Joxen, espero dugu negua ongi joate ere, lasai eta ekoizpen aldetikan ere kalitatearekin lotuta beti ere kontuak ateratzea eta aurrerago ere izanen dugu elkarren berri, ea nola dijoan sektorea. Mila esker. Eskerrik asko zure. Irungo Bidasoa auzotikan, Irungo Meaka auzora etorri gara eta bertan badakizue aspalditxotik hola sagardotegia kokatzen dela eta nire alboan Iñaki Bengoetxea, bertako nagusia eta Iñaki, hementxe du gure gibelkaldean sagar kuadrilla bat eta hori tokatzen da, ez dakit pixka bat eguraldia lagun izan duzuen, zer moduz du aurtengo sagar bilketa? Igualdeia oso ona, egunon, igualdeia oso ona laneko, oain udazkena, hau estimatzen da, baina udara eta udaberria kaskarra joan digu. Orduan, oain aigea, harrapatzen igualdi onak estimatzen dugu haure, baina ja berando xamar. Aurretik behar genuen igualdi hobegoak, sagarra loretan ondu dienean, eta aurten, nekatuta zauden, lehen gurtien hainbeste manta, eta usta, kaskarxio, baina badator, pixkat badator, eta biltzen aigena oso ondo helduta da, eta, gustura. Hori da, iazia ikusten genuen zer etorriko zen, iazkoa esageratu izan du zen, izugarrizko kilo pila, eta beti ere beldurrez, hurrengo urteari begira, beti ere zu nahi izaten duzuzuk ere pixko borrokatu, sagar onduen bezeria edo bi urtetik behin haunitzen mateko hori pixko borrokatu, baina naturaren indarrari aurre ikia zaila da, ez? Gu baino indar gehiago du naturak. Saiatu nintzen, agustuan ere botatzen lurrea bi launetu ginen, botatzen astintzen sagarrak, baina nale ere indarra izugarri jazakan, karga izugarri jagartu zituen, eta aurten arbola gelditu dik astatu, txikituta, eta urte pareat beharko jugu rekuperatzen. Hori da, biltzen dena biltzen da, eta helburua betiko moduan, ez? Azken finean, gero kalitatezko sagardoa ateratzea, eta hori da, zuen kezka hori edo horrekin jokatu behar duzu, ez? Badakizue urte bat ona, bestea kaskarxioa, baina iazko sagardoa unitz izanen dagoen dikan, eta zuk askotan esaten duzu, iazko sagardoa, sagardoa hitz honi izaten dela, eta hortik ere edamarko du, ez? Bai, sagardoa aurten egiten den hau ezin ona, zertikan honek ere behar doia martxo alde arte pixkate egiten, hau ezin ona izango da jonden urteko sagardoa. Eta lehen hori egiten zen, 2 urtetik sagardoa baserritan, eta aurten ere nik uste jonden urtean eta heldu den urteko puxka bat ere ina dagola, eta aurten dugun honekin heldu den urte hori bukatuko dugu. Bai. Bestetik, alde batetik handago sagardoa, bestetik sagastia, sagarrak emateko, sagastian urtean zehar egin beharreko lanak pixko bat ikusentzuleari gogoratuko dizkigu, ze lan iten dira batipat? Udaberrian hasita ongarriketak eta lore garaian bisa zaintzen dugu, eta udaran, bere tratamentu martzea arrana, baina aurten ibili da mariposa izugarri, egiten zuen euria, eta egun bat ona, euria eta egun bat obi ona. Eta tratore genezin ibili, bigarren tratamentu ez genuen modu izan emateko, hori oso importanti da ematia, bestela sagarra asko eroitzen da. Eta gero jagoan udazkenin bildu eta kimaketak, bele xantziko. Gendikan sagarra biltzeko baduzu ere, eta geratzen den pixar hori, joanen gara sagastira, eta ikusiko dugu nola haitzen zareten. Goazen ba? Bale, goazen, ongi.
Sagastira etorri gara Iñaki, eta bueno, gure gibelkaldean ikusten dugu ja sagarrondoren bat sagarrarekin oraindik, eta pixka bat ez egite, hola sagardotegiaren kasuan, zure sagasteak zenbat hektare edo nola antolatzen zara pixka bat? Bueno, nik ja 10 hektarea pasia ditut, meikatea, eta ditut mota desberdinak. Bai baridadean eta bai patroian. Patroia zen nahi du, beko zangua edo beko zainak. Hemen atzin dituguna dire frankoak, esaten zaio, sagar basatekin ninteko txertaka. Eta hor baitugu birian ere, eta atzeko aldien ditugunak, azteak aurrok aldien, zanber? Oie dire klonalak, oie dire txikixio, zaina azalego botzunte, eta niretzeko iraupena hemen dago diferentzi pixkat. Hemen sagarra frankoetan irauniten dula. Hor badago arbolan indar bat, eta ikusten da gainean oleotan den handik sagarra. Manejoko zailatie, baina bere frutuan ere kontzintzirako ona ematunte. Hori da, alde batetago patroi frankoa, eta bestetik enanua edo deitzen dena, eta bueno, frankoa betiko sustraia duna, bertakoa, eta enanua txertatzen altzaiola ere varietateak, baina beste hankak beste modu batetekoak ditu, eta zu beti ere, azkenan pixkat tanteatu behar da danakin, ez? Innovazioa etortzen da, sagarrondo tarten ibiltzeko, mekanizatzeko eta behar da desberdina, eta bi ikuspegi diferentea dire, ez? Bai, manejoare behar da, eta nik hemen lehengo legezarra egiten dut, maldatan ardi botatzen jo neuan, eta udaberrine berando xamar arte kontzaintut. Arbola hondia die, eta orduan azpien argi biltzen die. Eta garbitasuna egiten dute, kentzen dut alde batetik belarra mosten lana bastante, eta gero manejoko zaila die, botatzen eta hori zaila botie, baina batekin beste nik ez diot algo diferentzi gotz. Laneko goguzan azio. Bestia die oso arraixak botatzeko eta podatzeko eta hori, baina kimaketan eta bar, baina bere bentajak eta bere desbentajak bat uste batek eta bestiak, ikusten da jendeak gehiago joan dela enanu egitea, mekanizablegu delako igual, baina nik maldaotan eta nolestien hain mekanizabli lurrok, malda dintokitan, frankokin seitzen dut. Varietate aldetikan, azkenean sagardon batiteko, faktore asko dire, gero norberan gustu ere nola ez, zuek ere esperientzia baduzue, eta zuen sagardorik egokiena konsumitzailearentzat, bilatu duzue, eta horrekin varietatekin jokatu behar da asko ez? Bai, eta korregiture sagar mikatzak behar die eta baridadeak asko esan nahi du. Aurten nahiko gutxi gabiltza, ez da golok aukera hondik, baina segitzen dugu iristen, puntu hortino, konsegitzen dugu eta baridade horiek asko esan nahi. Batipat ze baridadeekin jokatzen duzuzuk edo sagastetan ze baridatate dituzu? Gezatan ditut mozoloa, patzulua, netzoko oso ona dena, eta geza minare badut. Eta gero gazitan dakat urte bi ondila, urte bi txikila, goiko etxe pixka badut, errezila, eta berde agria ero frantzesa garrari pixkate bai, gero kanpando ja, eta horiekin moldatzen ez. Denatea badie 20 gehiago baridade, baina finkoa batzuk kolezio kontzetik, ez? Baina gehiena ditut 8 bat baridade, 10. Nahiko bada gaina, sagardoa bat egiteko, ni atrebilengo nintzen, 6 baridadekin eta gutxi egin egiteak aurduan. Zuk ere joera duzu tarteka esperimentuak egiteko, probatzeko, eta bi barietaleak erabili, sagardo egin, nola joaten da prozesu hori, esperientziari nola doa? Hor segitzen dugu urtero jarraitzen, eta aurten ere justu baldin badare proba pixkat egin nahi dut, eta ber zehatezen den. Saiatuko, jendeari gustatzen dio, no ez? Beho jendeak izango du. Sagardon bat egiteko, abiatzen garaia egokiak iruditzen zaizkigun sagar barietateetatik, nola izaten da prozesua, zer hartu behar da bat kontutan? Ze klase heldu den, ze baridade heldu den plazara. Plaza ez da nahi du, sagarra txikitu hartzunean ze klase juzun. Gero analitik gara bixatik jandik. Zumuari, mustuari, baina oso importanti da gazik, garratzak eta mikatzak etorzia. Hoi baldin badezu mikatza porcentaje bat, hor ja osasuna datazu, sagardoan. Eta guretzako, netzako bentsat hori da importantena. Sagardoak bere prozesu eramaten du, mostu horrek bere prozesu eramaten du, baina azkenean pixka batzuk ere, txotx denboraldia beti badaki unoiz heldu den,
eta kontrolatu behar da pixka bat prozesuri dan, ez? Ez prozesuri moteltzen alden, kontzen alden pixka bat geldiagoa. Bai, gaur da neon teknologia etorri da oso ona, hotza, batez. Elektrizia egin batian oain hotza dakagu. Go frigorifiko garaia zen garaiko geha esatuko mon, baina oain hotzakin kontrolatzen duzu nahi duzun bezala. Sagardoa anestesiatzen zu, hotza gehiago jarri, gelditzen zu, aurretu nahi bazu berotzen duzu, edo usten dizu naturalki. Orduan, hor freno edo azeleradoria oso onakagu, ontziak inertiak edo poliesterak eta inoxidabliak horiek aurrera koi handila izan du da. Eta hor kontrolatzen da pixka, eta lehen zen duen mikatzak, taninoak eta horiek etortzen badia sagarretan, egina dugu sagardua. Hor gero mantendu, hotza 9 gradotan jarri eta hor txenoten da sagardua botella bat initxita bezala. Gero hori bai ez, txotx, denboraldia egiten denetik, denboraldia bukatu arte, sagardoak bai bilakera bat egiten du ez, hori naturala. Bai, bilakera bat joten da, bere prozesuan, garbitzen joten da, eta hori botellan lehen egiten zen, guk izautu dugu urte askotan, aste santuak edo apilian, denen botellatu. Kriston lana zen, eta gaina botellan gero ondua gelitzen zion. Oan bera joten da dekantatzen pixan, 4-6 hilabete edo urte betian, garbitzen joaten da gaina, ontzen, eta gero depositua edo kupelan onduan gelitzen da hori. Eta botellan garbilego da sagardua. Txotx, denboraldierako beti ere izaten dugu, gabona pasatutan ansiedade bat esaten aldugu, jau gogoa kupeletik sagardo edateko, baina bai, betiko izaten, sagardotik gitara joaten gara, eta lehenbiziko sagardoiek, onak dire, baina hobetu daitezke, ez? Hori da hasierako txos denboraldi guztietako gauza, ez? Bai, ni saiatzen naiz beti sagardo aurrenako egiten jutenak eta jartzen, hor jendiek harrapatzen du igual berritan pixkar rareza hori ere bai, txotxa denboraldia bukaturik denbora asko, bai, baina alden guztia saiatzen gaiten sagardo egin bat. Baina nohandik txotxa arte behar ditugu lanak bukatu eta usotan pixkat ibili edo egoa izi hartu pixkat. Ikusten dugu, eguraldia behintzat laguntzen duela, bilketa uedanak egiteko, eta beste gauza hori da, gero kimaketa etorreko zaigu, eta kimaketa egiteko hor ere ikuspegi desberdinek, garai batean zen neguan sartuta segidan, badirudik geroz eta gehiago komeni zaiola negu bukaeran egiten udaberrian hurbiltzekin, zein da zure ikuspegia? Nire leheno negu partian izan izan, baina pixka eta aurreratu naiz, eta bat ez egola igualdi hona badie segiko dut sagarra bukatu orduko kimatzen hasiko naiz. Zertikan, ikusten zu beste naziotan ere zerra idien egiten, sagastiari pixka eta sagar arbolai frenatu egiten da, ikusten juzu preparatiboak nola ditun urrengo urteko arbolak, eta gero eta goizo gaitzen gura. Seguruzki urtarrilan o febrero aldeko bukatuko jugu kimaketak. Eta beste herrialde horietan ere sagar bilketan mekanizatzen ibiltzen dire fuerte, biltzeko orduan, zuek ere, aposturen bat, edo saiakeren bat egin duzue, makinaren bat ere zenbait sagardotegien artean erosia, ez egit, mekanizatze horrek hasiera baten ikusten zen bezain abantai asko dituen, edo leku otarako ez direin erosoak. Dena bezala, tratori ibiltzen den tokeia baldima da, zuk esan duzuna sozio egiteko bat gugera, hola sagardotegia, eta 7 arte ekarria dugu makina biltzeko, orduko 4.000 kilo biltzeko kapaz da makina hori, eta pasare bai. Tokia behar du, girua behar du, aurten ere sail batzutan egin gaitu eondalako lana, eta pozik gaude, garbi eta ondo gaine bildu du. Behar da, sagaztie prepatu. Hemen, iriak eta manduan demotik tratore etorri ginen bideak itean ziginen. Eta oierire prepatu hor zeutarrenua. Garbi kontu, alfombra bezala belarra neurri batian, eta gauza horiek prepatzen jongo gara pixan, eta nik uste, hemen digan 10 urtea edo 15 urtea gehiena horrekin bilduko dela. Eta beste pixkat, matza bezala igual inberko arrito moduen eskuz, eta maldak direnak, eta horiek. Baina, eta ez da lantxarrare zagar biltzen eskuz, Baina, jendea gutxi nola dagoen, makinak lan asko kentzen du. Bertako sagarra, bertako sagardoa, eta hola sagardotegiaren kasuan ere, Euskal sagardoa izendapen edo jatorri izendapen horren barruan sarturi zaudet ere, eta hori zuentzat ere, zuk aspalditik borrokatzen ari zinen zigilu bat, nortasun handiko
jatorri izendapena eta behar dena, ez, konsumitzaileak behar duena, ez. Bai, nik hori ikusten nuen garbi hemengo zaharrekin behar genula sagar duin. Hala izautu genuen guk, gure aurreguke bai. Eta horta arte bat izan duzen, kanpotik ekarri, utzik ere jabaserritan bai, oain ere nahiko dago, ez du asko arrankatzen, baina, bentsat jendia aira pixkanaka jartzen sagarra, eta animatzen denak, sagarra saldua izango du, produktu saldua, ez da eozin produktu gorduen saldua, terreno duenak, eta, alkilarran eman nahi duenak ere, badia, sagarrotegia aldatuko lutekena, eta, hortik pixka joan behar dugu, suspertzen gure inguru girua, hori ere lan handia da, mantentzen, eta sagasti izanik alternatiba bat. Ez du emango bizitzeko etare askoz bat jozu hortik, 15 bat etare behartzu gutxinez bizitzeko hortik, baina 2 etarea terreno txunek eitxe bueltan sagar aldatzen badu, zer gauza baino gehiago emango dio. Eta saldua daka. Eta hori importantia da. Aber animatzen da jendia eta horta joaten gen. Bestela badakigu ez, belagaraiak, lursaiak erabiltzen ez direna, sasiak agudu hartzen du, eta hori ere irtenbide bat bada, behar bat bada, bertako sagardoa egiteko, bertako sagarra behar dugu, eta horretarako lursaiak. Gipuzko alde hau ere badakigu leku askotan lursaia handirik ez dela, eta ea denon artean lortzen dugun ez. Bertako produktua estimatu dena jarraitza ez. Ni poza handi hartuko nuken, Naparruan mugan eta Naparroldi hori sartuko baliz. Euskal jatorrian, uste dut demorekin torriko dela. Eta ikusten jut hor handik lur zailak eta jendeak badula ilusio bizkat. Hemen nahiko zozotori gaude, etxiak eta industriak tapatu bat juste. Baina, pixka bat handik eta hemendik juntatzamakean nik uste Euskal Herrian sagarra hilikela nahikoa. Eta ez dakit, bukatzen joateko pixka bat, nola joan da jola sagardotegian urtea, denboraldia urtarrian hasia, noiz bukatu zenuten, dauda parten ere badakigu jarraitzen duzuela ez. Bai, bukatu genuen, beti bezala maiatzan azkeneko larun batakin, ondo, jai giruan, eta geroztik aigea erretegiakin lanian. Oain udara txarra izan dugu, eta saltzaile ona guretzako saltzailiko bena sagardua saltzeko da eguzki hau. Eta terrazatan eta hor agustu arte ez du igualdi honekin, agustu azken arte. Orduan, saltzaile pixka fallatu gaitu, baina alere hor kontu da. Eta pixkanaka ondo aigea. Ez dakagu ilusioik makro sagardotegi bate izateko egin da egin, baizik sagardotegi familiar bagea. Eta tamain baten eusteko goguekin. Hortzen, gure inguruan. Nik ez dut hanka bat lehen santonan mugan Naparruan dut, beste Gipuzkoan eta hortik kanpoan naiz mugitzen. Gero ere, garrantzitsua da pixa batez, sagardotegien oinarritara konsumitzaile bultatuko baginez, askotan, sagardotegira joateko ostegun bat, momentu polita izaten da, iuna barra hori, eta sagardotegia ez lotzea betire, besta girokin, eta baizik eta gozatzea pixa bat lagun artean solasaldi bat egin, ongilan eta dan, eta pixa bat berriz ere bultatu, ez, biziak azkenean bakoitza bere lekuan jartzen du, eta lehenagoko jendea gu baino jakintxoagoak ziren, eta pixa bat horreri behitu hor dugu, ez? Adinaren konture bada, gaur ere 18 urteko gaztia, gazte da, denak izan dugu buru gazte hori, eta jendea hori besta pixa behar du, azte buruan. Baina gero pakian, hor beste adin bat izaten da, beste 20 bat pasatzen dienean udazkena hasten digu gurire, eta nahi dugu patxara, lasaitasuna eta beste maila bat, ez? Eta hori hor dago aste egunean, sagardotegira etorri, gozatu, probatu, zentzuakin, eta ondo pasa, kontu batzuk izan ez. Lehenoko gizonak hori ikentzuten gehienak. Zergatik, gehienak heldu azielako. Gazteak zirenak ordune haiko ziren. Aztarrike batzuk egiten, baina normalian hori gizakien kontua da. Eta hola sagardotegian, danak ongietorria dire, eta danentzako tartea bada ez? Bai, danentzako bada. Nik ikusten du jendean nahi duna animazio pixka bat, kantu giruan, gustura etortzen da ostial gabian o lamuta gabian, eharki bastan du, jendeak esatu sagardo terapia egiten dutela, eta beste batzu berriz, beren kontura lasai torri, akaso bertso matatetzen dute, eta lasai kontu esaten patxaranean, burrun behi gabe. Hori da bi aukera dienak, eta nik uste adinak beresten du hori.
Bai. Eta, bueno, familientzat ere oso aproposa ez duzuen atariarekin, eta uraldi politekin, naturan sarturik, bueno, famili giroan ere gustora etortza jendea. Hori da beste gauza aldakuntza ondeia etorri dena, eta ez urte asko. Egon dela 12 erdiat urte, 10 urte, digonea, famili girua. Iguarditan, 30-35 urteko famili giroko jendi hau, bueno, atetzen dire, gaur zeleko euski pitine baldima da, ez dakate umie peligrorik, bertan parkinan jolasteko, sagardotegin horre bitzien lasterkara honeak horrika, eta, bueno, jende hori ere hor dago, eta estimatzuko da ez, larun bata eta igande guardaien. Holaxe, ikusi duzue, hola sagardotegian egon du gara, hola sagardotegiko atarian, eta sagastietan, eta badakigu urten behar bada sagar kopuru eskaxago izanen dugula, baino ziur gabe gaudena da, kalitatezko sagardoa eginen duzuela betiko moduan, eta sagardoa inala datak hurbiltzen diren momentuan hurbilduko gara ere bertara, ea sagardoa nola doan, ea kimaketa lanak nola doazen ere, eta izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko Iñaki, eta ordura arte ea eguraldiak laguntzen duen eta lanak bukatzen dituzuen. Hori da, oan bentzaten intzala beste egun bat o beste hola, lehor da hola jendeak eja dago, baina ni belarbiarrik ez dut, eta kanpo laneko udazkena ona da, kosetxa bildu bardu nantzako oso ona da. Torriko da negua eta berriro juntatuko, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi.